2007 2010 aldirako, bigarren ingurumen esparru programak udalerrietan garraio publikoa sustatu beharra eta herritarrak oinez zein bizikleta zibiltzera bultzatzea jasotzen du. Gisa horretako neurriak hartzeak berotegi efektuko gasen isurpena murrizten du eta airearen kalitatea hobetzen laguntzen. Gainera, bizikalitatean ere eragina du, arindu egiten duelako herritarrek jasan behar duten zarata maila. Euskal Udalek arreta berezia jarri dute joanetorriak oinez eta bizikletaz egin daitezen. Eta horren erakusle da gero eta kale gehiago gertatu dituztela oinezkoentzat eta bidegorri kopurua areta handiagoa dela. Horrez gain, udalerrien kanpoaldeetan eta tren edo metro geltokien ondoan, aparkalekuak egin dituzte garraio pribatuaren eragina murrizteko. Era berean, garraio publikoa indartzeaz gain, garraio publikoan energia berriztagarriak edo gutxiago kontsumitzen dutenak erabiltzeko apustua egin dute. Nik uste momentu honetan arazo handina Tolosan herri txiki eta hiri handi guztietan bezala kotxe kopurua, auto kopurua dela. Auto gehiegi ibiltzen da hirigunean eta horrek dakarrenarekin. Ba, zarata, kutsadura akustiko, kutsadura atmosferikoa, arriskuak oinezkoentzat, arriskuak bereziki aurra eta adineko jendearentzat. Eta baita gidarientzat, beraientzat ere, momentu honetan Tolosa herria zeharkatzea kotxez, ba, zenbait ordutan denbora pila bat kostatzen da. Eta bestalde bidegorria egin da, baino oso itxura gutxi daukagu oraindik an eta oinezkok ez dugu behar dan bezala errespetatzen. Nik uste hori denbora kontua izango dala. Bueno, nik dakidala momentu honetan mugikortasun plana orain ba, lau bost, ez dakit ziur zenbat urte martxan jarri zan planari jarraipena ematea da. Ezarri zian zenbait gauza indartzea, mugikortasunari jarraipen bat egitea adierazle batzuk erabili eta neurtuz, eta parte hartzea indartzea baita ere, herritarren parte hartzearen arloa indartzea. Eta mugikortasun maila beste foro bada, herriko ba, erakunde, herriko auzo elkarte eta dauden talde desberdinen ordezkaritza biltzen duena. Nik irudikatu nahi dut herri lasaiago bat, hirigunean auto gutxi duena, oinezkoek lehentasuna dutenekoa, peatonalizatutako kale gehiago dituena eta bueno, kalean giro gehiago duena. Vitoria Gasteiz han detectado los problemas que en estos momentos están afectando a todas las ciudades. Con los grandes desarrollos de estas ciudades, los servicios públicos tienen una carencia cada día mayor, no dan el verdadero servicio que tiene que dar al ciudadano por culpa del exceso de coches en la carretera, lo cual hace que el problema sea cada día mayor. Por lo tanto, para solucionar esto, lo que se ha diseñado un plan de que se llama de movilidad sostenible, conseguir que el ciudadano no utilice el coche para sus desplazamientos rutinarios. Para ello, este plan contempla la reducción de 15 líneas que hay de transporte urbano, de autobuses, hoy día reducirlo a 6, incrementar la frecuencia cada 9 minutos. Pasaría un autobús por la parada, las supermanzanas, las cuales lo que hacen es dar calidad de vida a lo que es espacios concentrados de la ciudad, y otra cosa es el crear aparcamientos en el exterior de la ciudad para que la gente que accede a la ciudad pueda dejar el coche y al mismo tiempo pueda tener en ese aparcamiento pues una salida a los servicios públicos para no tener que desplazarse por la ciudad.